Nola hasi Scratchekin? Scratchek lanerako bi aukera eskaintzen dizkigu. Lehenengoa online da, interneteko nabigatzaile bat erabiliz. Aukera honetan, botoi honetan sakatuta interfazera zuzenean sartzen da eta proiektu berri bat sortzen du. Alabaina proiektuak ezingo dira ez gorde, ez beste erabiltzaile batzuekin partekatu. Gure lana gordea ahal izateko, erregistro prozesu bat egin behar da, erabiltzaile bat sortuta. Interneterako sarbiderik ez badaukagu, bigarren aukera programa deskargatzea da eta ekipoan instalatzea. Beheko esteka honekin egingo dugu eta deskargatzeko orrira eramaten gaitu. Sistema eragilea aukeratu, deskargatzeko lotura sakatu eta instalatzeko prozesua jarraitzen da. Online bertsioa erabiliko dugunez, erregistratzeko eta saioa hasteko prozesua burutuko dugu. Erregistro prozesua hasteko, klik egin behar da goian dagoen batu Scratchera estekan. Klik egindakoan, leiho bat zabaltzen da, eta hor, beharrezko datuak bete behar dira. Lehenbizi erabiltzaile izen bat aukeratu behar da. Ez da komeni zuen egiazko izenik idaztea, baina zuetako bakoitza identifikatzeko balio behar dio irakasleari. Ondoren pasahitz bat aukeratu behar da. Konplexutasun baldintza guztiak betetzen dituen pasahitza izan behar du, maiuskulak, minuskulak, eta zenbakiak nahastuta izango dituena gutxienez 8 karakterekoa. Amaitutakoan, hurrengoa sakatu behar da. Hurrengo urratsetan, sistemak informazio pertsonala eskatuko dizue. Hala nola bizizareten herrialdea, jaiotze data, edo generoa. Bukatzeko, helbide elektroniko bat eskatuko dizuete, sortzen ari zareten kontua baliozkotzeko erabiliko dena. Informazio guztia bete ondoren, sakatu kontua sortzeko botoia eta kito. Dagoeneko, Scratch komunitateko kide zarete. Orain, saioa has dezakezue lanean hasteko. Horretarako, aski izango duzue eman izena estekan sakatzea. Sartu erregistratzeko prozesuan aukeratu duzuen erabiltzailea eta pasahitza eta sakatu eman izena botoia. Oso erraza da. Gure proiektuak sortzeko lan interfazean gaude jada.